Arratsalde honetan eskerrik asko etortzearren, eskerrik asko eguraldiagatik, eskerrik asko herriagatik, zuengatik. Plazerra da guretzat Usurbilgo Sant Isabel jaietarako saiora etortzea. Plazerra da zuen herrira etortzeko aitzaki izatea bera ereia. Eta zer esanik ez saio hontan talako publikoarekin eulki bat bera ere utxik ikusten bestela. Eskerrik asko. Jaietan, bertso aukeratzeatik, pasien eta beste aukera batzuk. Doinua jartzea dagokigu. Eta gaurkoan lau buru eta aho fin. Orkestu dugu izkizuet hemen nire albotik hasita. Xabat Gallete Beitia. Ixue Alberdi. Beñat Gaztelumendi. Eta Maider Arregi. Eta aurkezpen eginda izango dugu tarte oraindik elkar ezagutzen joateko, hasi gaitezen dakigun lez hasieratik, zatozte, agur bana kantatzera. Usurbilek zer dauka, lasarte ondoz ondo, sagardo egunata, Jakoba errekondo, zu eta zausenekien, pentsa ze autobombo, munduko herritarra naiz baina enaiz inongo. Modu oberik ez da, ziur aski egongo, herri bat ezagutzeko, bertxotan bezain ondo. Joan da ekaina bere euri eta laino, katarroa sartuta barruraino. Berotu asmoz gatoz Usurbileraino, modu ederragorik ez baita gaur daino. Itza itzaren kontra igurztea baino. Ai Usurbilen urrutitik ageri da, Zumeta hartze eta torre aldairen mira. Bertsolariak pozik egiten du jira, irakurrita olaria garen tira. Bertsolariak pozik egiten du jira, kultura ola estimatzen den tokira. Arratsaldeon kaixo Usurbil, etxetik geratzen zatzaizkit hurbil. Kantura gatoz ahota Sabel, ze eder zauden Santa Isabel. Gaur datomeka kompetentzian EHZ ta ala ere plaza beteta.